Kaixo guztioi, ez dakizue ze aste txarra pasatu dudan. Martina desagertu inzaigula. Hola, erreportai moduan bidali genuen martxa ondira, eta ez da bueltatu. Etzen inoiz iritsi, ze uste duzue. Egun da mabira deitu nun, erre guztetik barna kartela jarritxot, Facebooken, ere bai, hospitalatara deitu, ez dakitze gehioen, favorez, norbaitek ikusten badu, deitu omezu bat biali, WhatsAppea, Facebookea. Ai, desesperatuan hau. Hori bai, joan zen astean martxa ondi egin zutenek oso ongi pasatu zuten, hor mendian barna txikitxaka ibiltzen. Eguraldi txarra, txarra, baina bueno, gustora ikusi bideoa, ikusi. Sakanako ibilaldi ondia heldu dela, Ni pasaren urten, bakizue gelditu nintzela, pues azkenen nula bukatu, pues aurten bukatukot, Beitu, ja denak apuntatzen da. Ai ama, kaixo, egunon, zer moduz? Beitu ikusten dugu hemen, irurtzungo gazteria, zer moduz? Ongi, Lore, ongi. Eta zein behezue, haundia o txikia? Haundia egin behar dugu. Bai, ez dakit aiartuko garen, baina, bueno, saiatuko gara bentsat. Ui ama, baina ze presaka zatozu? Bai, martxa egin behar dut, orain. Baina ze egin behar duzu, korrika o zer? Ez, txiki egin behar dut. Oso goizatoz, ez, txiki egiteko? Oso urduri etorri naiz. Venga, lasai, O sea, que os habéis apuntado a la marcha, pero a la grande, vaya, a la importante. Ya que te apuntas, a lo grande. Egin behar duzu, handi o txikia? Txikia. Aurtengoz nahiko txikiarekin. O sea, que urrengo urterako igual animatzen zarete ondire egitea. Prestatzen bagara. Ze iruditzen aurtengo aldaketak? Nik uste errazagoa dela. Errazagoa? Sandonatu egoko dugu, tita. Bai, Bai. Guartetik, perfecto. Aurten, 25. edizioa, 25 urte antolatzen, holako martxa, bai. 25 urtetan agondu zarazu? Pues nik uste du baietz, Bai, baduta urtea ja hortarako, bai. Pues en este momento han salido 947. ¿Y ya cabe tanta gente en el monte? Pues van de uno en uno, porque si van todos en sentido horizontal no cabe, ¿no? Pero en fila sí. Es una marcha importante, a la vista está que la gente viene mucho, es la más larga y la más dura del Herrialde. Hace unos años empezamos a hacer una marcha más corta y más llevadera para gente como yo, y había muy poca gente, lo cual nos dio pie a hacer la más dura, y contra más dura viene más gente. Bueno, antolatuta dago ere beste aukera motxago, Jendea disfrutatzeko menditik ere, Eta hori orain aterako dira, haiek, zazpiterdietan. Dani, azkenerako gelditu naiz, por si acaso galtzen naizena, Hola, pista jarraitzeko, Ai, zer durira, bon, hala. Haupa martxan dira. Martina! Agertuko da, ez? Bai, mil esker. Urren urtean berriz, Hala, haupa. Hemen daukagu, Irurtzungo txapelduna martxa handia egiten, Evaristo Nobeleta, eta Rubén Moral, etorri Rubén. Chicos, ¿qué tal? Nos habéis hecho un poco feo, Estábamos esperándoos en la puerta. Nos hemos escapado un poco. Hemos visto las banderas y hemos dicho, eso no es nuestro ring, no. Neri kontatu ditxoritxo batek izan duzaretela, super azkarrak. Bueno, pixka bat. Bai. Bueno, ezakit. Eta hurren urtean errepikatuko duzu berriz? Handia igual, Handia egingo dugu, luzea. Buen día. Bueno, me han dicho que has venido desde Barcelona a hacer la marcha un día. Sí, solo para esto he venido. Bueno, ¿y cómo te has enterado? Internet. Ay, Internet. ama. ¿Y qué tal? ¿Ha sido duro? Bastante, pero bien, a Los gusto. navarros están un poco locos, ¿no? Poco, bastante. Eta hemen daukagu primizian, ITB-rentzat, lehenengo iritsi den atleta, ¿cómo te llamas? Iñaki, Iñaki, ¿eta? ¿De dónde eres? de Irún. ¿Qué tal ha estado? Bueno, ha estado muy bien, ha hecho un poco la pena el tiempo, que no nos ha dejado ver las vistas que hay aquí incomparables.
pero muy contento. Estoy preparando la 1000 y me viene bien como preparación. Es de las mejores, de las más bonitas marchas que hay. Ai, ama, ze ilusioa. Edu, Martina etorri alda. Martina egonda goizean. Bai, klaro, Seko zeietan, eta desagertu da, joan da. eske martxa hundia inbertzun, baino ez da iristen. Pues ez da llegatu, Martina bilanabil, etorri alda. Ez dut ikusi? Jo, Inguruan ibiliko da. Ai, Sandonato Boi, ez dakin non dagoen, jo, Martina! Marti! Bueno, ikusten banauzu, mesedez, etorri nebilez, zenik galdoin naiz neska. Ai, ez dakiz Sandonatu igo dudan, o San Miguel, o zeze santu. Txika, ai, ja, kriston, otzai jendemen, da, aratx kartel bat. A ber, Guten Morgen. Ui, ez da beste mendi bat izanen ez, porque txika, hemin beda algo. Ai, larraunalde hontan egonen naiz. Bueno, a ber, plazara jatzen naizen da, guainik entxi estarrapuske bat hartzeten, Ke hambre. Ai, a ber. Ze gustora pasatu zuten, Ai, ama, ni baino gustorago seguro, bere, hemenago, bakarrik, daukan, itebekitxeal dauken lan guztiak, eta laparata guztia apurtu zait. Orain bai bekarioa behar dudala, favorez, biali zuen bideoak, sartu rengoa japena merezidun, hala. Kaixo, Lorenzo Loreko txea naiz. Nola hartu behar duzute bekario basarriteko bat. Behar duzute Madrilekoa. Influentzia askokin. Adolfo, eta matrikula honor. Balkanografian. Josimarekin, noiz nahi padelean eta ama. Eta, bueno, badakizute, hango influentziak beharrezkoa dira, ITB-ko saioak iteko eta oitzako za. Telefonoa, 6 bideatzi, 4-1-5-0-7 deitu. Ai, favorez, lehenengo Martintxok 2 bideo bidali zituen, 0 patatero, huts. Eta orain, Frankoren lehengusua ematen duen norbaitek, mesedez, munduko jende normalak, bidali bideoa ite bera, bekari izateko, behar dugu norbait, pues hori, bueno, mutila eta guapoa bada, Martina ordezkatzeko, pues hobe, ez da, engainatuko. Bideo! Bueno, eta urtengo hilabetean gauza pila bat izan ditugu. Ze pasada, lehenengoa itxipuruko azoka. Ze gustora egondu ginen hor plaza dena tortilla patata jaten, ze goixoa zegoen, eta pastak, eta bueno. Gauza pila bat zituzten saltzeko. Arropak, zapatak, maletak, motxilak, liburuak, etxerako pitxiak, eta hori guztia irurtzungo jendeak, utzia itxipururi hor saltzeko eta dirua lortzeko, proiektu ezberdinetarako. Aldi hontan, Senegalera bidaltzeko zen. Ze ondo, ze majo bat diren itxipurukoak. Bueno, urrengoan joan, eta erosi gauza asko. Eta majoak zirenak, eslalomean egondu ziren, jende pila mutikoak batez ere. Ze majoak, eta irurtzungo jende pila bat ere apuntatu zen horko txakin. Ze gustora, bueno, irurtzungo neskak, favorez, ligatu nahi baduzue, badakizunen nora joan, eslalomeko urrengo ekitaldira. Bueno, eta norbaitek ere oso ondo pasatu izango du atzerrian, zere beste bideo bat daukagu! Irurtzundarrak munduan! Baina, ze hostia da, niz txista raskatu da hemen ez daula, Zu, Berlinen nau da, bueno, goezuiko eraintzik. A ver. Goxa da. Aha. Ze ondo pasatzen duen jendeak munduan, Ze gustora.
Martina, Eta ni hemen bakarrik, aste guztian negarrez, ze fuerte hor Facebookean, irutzun guztidik kartela jartzen. Eta zu hor, ala, Berlinen, alo loko, saltxitxa jaten. Badakizu ze, urrengo gunean zu bakarrik etorriko zara lanera. Sartu agenda. Sarrera 5. Ui, Jesus, osongi ez dakit nola dabilen hau, baina bueno, ja hasi naiz, ta ja Trinitatera bideruntz, da pauso jarraitzen ze ja ez dau inor, ja denak jarraitu du, eta hemen txe iluminatu behitu, ama Virgine bezala. Bueno, kontatuko izuet ez emuz. A ber.